zelkapenean lan erditan, Castro 7. San Juan 8. Aurretik Urdaibaik orain hori 5 segundo. Bai, esan berda, lehenengo txandakin konparaketa, zertxo bat aizea gehiago dagola, ez? Eta esan berda, bigarren luze horretan aurka izan dituztela lau talde hauek, eta orain aize pixarra hori alde izango luteke, horregatik nik uste pixka bat lehengoen konparaketan, Castro eta Pasaidon Ibane, atzeneko leku hietan, ez? 7. eta 8. ez? Joan Mari Etxabe gurekin presaka da eta bota esaten ari zitzaidan aspaldiko Joan Mari, San Juanekin urte bete, bentxe, eta azken egunera arte burrukan Castro asko hurbildu zaizue eta segundo batera oraintxe. Hori da lehia, ez? Urte guztien 3. egonda horri eutsi nahi. Bai, gure helburu edaz, gaur estropa atzo ez genuen neko ondoin, nahi genuen bezalez genuen, eta, bastante hurbildu zen, ez? Baina, gaur ikusten borroka hor gaudela, toien izan zen, ez? Ekipo epixat, hor, 3. podium hori mantentzen go, ne uste, aurren gurtiazeteko oso importantiela, hor podium notea, kontxane aurrin ondu eta, uste temporada dela zoragarria dela, San Juan duntzako. Esperientzi polita zurea, San Juanen, ezberdina, Castroekin azken urtetan ibilita, San Juan etorri herrira itzuli, azpitik hasitako talde batekin, bertako jendearekin, polita. Oso polita, ez? Azken herriare alkartu, ambientia arraun sentitzen da kalean, estropa jendia bila dago, eta, guztako izan helburu, ez? Herria aurren alkartzea, emaitzak asko laguntziote, eta hori goz polita da, ez? Guretzako nire temporada senti guztietan oso borobila dela, eta guztora. Alare uste nuen, behin etxera inguru dut bertatik mugitzeko asmorik ere zen nuela, baina badirudi ate joka ari zaizkizula, ezta? Bai, ate joka idea, eta, ez dakit zertan gatuko den, bide, denboa, eta ikuskoa zein gugu, ez? Baduzte dika, baina, nire usioa jarraitzea da, gauza asko aldatzen dira, eta, dena pixo ikusi berda, familia eta lanak, eta denak baloratu inberria, eta ikusko. Tentatzen datozen nian, zaila ezaten da askotan. Bai, tenta hor dago, karamelu hor jatzizu aguan, eta hori uzia oso zaila da. Eskerri asko, sorte. Bale, zure, ikerreso. Nahikoa zan du, Etxabe jaunak, tentazioa hortxe duela, karamelo, ez? Karamelo sorta esan beharko genuke. Ea zer erabakitzen duen. Urdaibai buruan Orio 9 segundora, Castro 15, San Juan 17, hau erabakita dago. Hau dena erabakita dago, Baserri. Bai, nik uste Urdaibaik beste bat izango luke, 9. lortuko luke gaurkoan ondoren, liga irabaziko luke, eta egingo luke bikoiztu ez, esan hemen ligaok hasi ziren lehenengo urtean 2003an Astillerok lortu zulo hori, kontxa eta liga irabaztea, eta errepika dezake hori, 7 urte ondoren Urdaibaik, eta prestatzaile berdinekin, ez, bilek, Jose Manuel Franciscok egindako lana, ez. Hemen txeditugu, egurrean Bermeotarra. Astillero orain bigarren postuan finkaturik, eta hori orain segundotxoa galtzen, Pedreñaren denboratan 11 segundo Urdaibaik hori Oriotarrak eustere irten dira, lehertu egin dira behar bada, Batxerri. Bai, ikusten da hor Urdaibai 36 paladan, eta azkeneko nik uste dute denboraldian bukaerako punto hau erakusten, ez, horre hasi ziren pixka bate Astilleroko estropadan irabazi, ez, Zarauzko estropadan ondoren, eta geostikakoa Castroko izan da lekuri txarrena, bigarrena, eta kontxako zelkapenen 2. egin zutela, baina gero bi igandetan bigarren eginda lortu zuten irabaztea kontxa, eta atzore Bermeon etxean erakustaldi eman zuten, eta ikusi da denboraldi erditik atzera talde igonena eta indartzuena Urdaibaiko taldea izan dela, ez? Urdaibaik hori 12, Castro 14, San Juan 21. Castro San Pedroren denboratan ari da. Zue kontuak ateratzeko, 6., 7. hortxe burrukan, San Juan da gaurko, azken ontzia 8. baina San Juanek Castroren aurretik 4 puntuko altxorra du, eta badirudi eutxi izango diola podio nagusi horretako 3. tokiari. Bai, tartean beste inorez dela, puntu bat bakarra galdu, eta podium lekua Joan Mari Etxabe esaten zuen bezala beraientzat, ez? Urdaibairentzat 14 eta 23 Astillero, baino 6 segundo azkarrago.
hori da leku txarra, ez, Urdaibaita hori gertatu zaiona, hemen zabalero hundirik ez dago, eta orain hori jo eta lehenengo kaletik San Pedroko puntu hori, ez, hori da kritikoena Ziaboga garaian, ez. Hori amairura, Castro amalaura, San Juan, 22. Bai, hori jo eta Pasai Doniban esan Pasai Doniban lehenengo kalean. Ramon Alkain gurekin Orioko ordezkaria, eustera Ramon, kaleak ere asko lagundu gabe gaur, baina badirudi azkenean lertu ere egin zaretela Urdaibai gogorrago. Ikusi gara dona da, kale aldeteikan beti ematen da eskusa dela ez, baina bueno, hori ere hor dago, hartu behar da ekartzen duten bezala, baina zorionaren bizi bintzatu Urdaiberi izan dan kale guztietatik gane, aurten regularren ebe izan da eta zorion eberaie. Demoraldi ikusgarria egin duzue biek ala biek, azken unera arte lehian atzo askotxo erabaki zen, pena azkenean atzo zuen presidenteari galdetu nion, zuen bi helburu nagusiak ez da, kontxa eta liga aurreneko zorregonda pena bazkenean, bai, demoraldi bikaina egin da hori bai, baina ies egin duzu. Bueno, gutxeko jendeak beti lan egin zor saiatzen geha, beti selezioen kontra jarrutik geha, baina bueno, hori betiko kontua da. Aurtengo helburua zen, bai kontxa eta bai liga, saiatu bintzat biek ekartzen da, zoritxarrez bintzat bietan bigaren gelditu geha, lastima. Eta lanean jarraitu egin beharra dagoela gainera, orain zuentzat hasiko dira hemen kontuak, badakizu eta atzetik hemen ez dula inork lo hartzen eta jarraitu egin behar duzue, hor goian egon nahi baduzue bintzat. Gu saietzen gara beti urtero alden guztina, beti hor goian egoten, badakigu oso zaila dela, lan pila bat eskaintzen du, mundu guztiak esaten du ja estropa bukatu di eta ja bukatu zu eta guretzako berriz lanik gehiena orain egitzen dugu, inork ez du ikusten lan hori, baina bueno, egun ematen etekin azalduko dira betikan ekartzen ditugun arraulari guzti horiek. Eskerrik asko eta zorionak demoraldi bikaina egin duzuetan. Eskerrik asko, zuei. Oriotarrek orain erabaki asko hartu behar dituzte, behin naiz Berrok momentuz kluba utzi behar duela esan eta gero, eta orain asmatu beharrean dira etxean daude arraunlariak ardura hartzeko modukoak, etxetik kanpo ere bai, Oriotar asko eta hor asmatu behar dute Orio arraun elkarteko. Urdaibaiko hori 13, Castro 16, San Juan 22, behin-behineko zelkapenean, demora guztiak hor lapikoan zartuta GPS-aren errota hortan, Urdaibai Kastillerori 4-5, Pedreñari 11, Orio 13, Castro 16, San Pedro eta Tirana 17, San Juan 23, eta Erne oraindik Castro badu eta aukera, baina Orio gainditu beharko luke horretarako. Eta momentuz 3 segundokoa da tartea. Bermeotarrak hortxe dira, Alkate Arraun Elkarteko presidente denak pres festarako, txapela buruan, eta zariak ere bilduko dituzte. Urte historikoa da, Bermeokoentzat Donostiako bandera lehen aldiz irabazi, eta begira orain liga ere, hori da, jadanik Zabalondo jauna, elastikoa prestatzen ari da, ez, amaitzeako berare ja horiz jantzita, baina ikusten da, neko estu dago, ez, estropada ez dago horrela, baina Josu Zabalondon elastiko hori bai, ez. Urdaibaik hori 13, Castro 17, San Juan 23, eta Orio errekuperatzen ari da, behin-behineko gaurko zelkapenean 3. tokian kokatuta, eta Castro eta San Juanen artean tartea 3 puntuko alitzateke, azken zelkapenari begira horrek badu garrantzia. Urdaibai Kastiller hori orain tartea handiagoa, begira nolari diren bukatzen Bermeotarrak, goi-goian indarrean. Aregot, ongi bukatzeko, eroso bukatzeko. Bai, eta gora datozte, 40 paladan eta amaiera nik uste dute goi-goitikan egin nahi dutela, ez? Begira nola datozen, posik. Bai jauna, zorionak Urdaibai, zorionak Bermeo, liga ere bai, 4. liga, Urdaibairentzat, erraz esaten da, 8 liga jokatu, 4 irabazi ditu, Bermeoko Arraun Elkarteak, 19-0, El Corte Inglés bandera eta liga Bermeotarrentzat. Horezko txandan hemen Orio, bigarren, 13 segundora, amaitu dute Oriotarrek. Castro 3, eta oraintxe bukatu du San Juanek, 19 segundora Castro,